Ez dakit kontuatu zeaten, baina ja otsaila erdialden gaude. Hau da, 2019 hasi zanetikan hilabete terdi pasada ja. Nei behintzat, etxando hostias juntzai denbora. Aurrekon jarri nintzen pixkat pentsatzen, aurten ez dutela egin urte berriko proposituen zerrendarik, edo, asmo honak eta badauzkat, eta egin nahi dituten gauzak bai dauzkat burun, baina ez dut egin zerrenda konkretu bat, 2019 egin nahi dituten gauzena, eta hoxe, aurrekon pixkat hortan pentsatzen jarri nintzen, ze konturatu nintzen ja hilabete terdi pasazala, eta pixkat pentsatzen jarri nintzen, urte hasiera hau nola izan da niretzako, eta nahiko kontentu gehatu nintzen egia esan. Normalen egitez dituten gauza batzuk egin ditut, eta pozik nago 2019 urte hasiera honekin. Eta horregatik bideotxo bat egitea pentsatu, kontatu nahi detelako pixkat nola izan da nere urte hasiera hau. Ez pentsa kriston abentura kontatuko izkizuetenik, igual pixkat sosoa eta dena iruditzen zaizue, baina nik kontatu nahi dut. Esan bezala, ez dut egin urte guztirako propositoen zerrenda bat, baina bai jarri nion nere buruai urtarrilerako oso helburu konkretua. Eta hori izan, GoPro hau irabaztea. Eta ikusten dezuen bezala, lortu dut eta oso pozik nago. Eta nola lortu dut GoPro hau? Ez dakit badakizuen, baina euskerazko Wikipedian hilabetero lehiaketa bat egiten da. Editatzeko lehiaketa bat. Hilabete bakoitzen gai bat aukeratzen da, eta artikulu konkretu batzuk editatuz, puntuak lortu ditzakezu. Eta hilabete bukaeran, puntu gehien lortu ditunak, hilabeteko saria eskuratzen du. Normalen egoten da lehenengo sari bat, bigarrena eta igual hirugarrena. Eta ikusi nun urtarrileko lehiaketan lehenengo saria GoProa zala eta esan nun, banikoi lortu behar dut. Eta gaina oso interesgarria izan da, ze lantzen aitu naizen artikulua emakume informatikariei buruzkoa izan da. Nik aukeratu nun artikuluoi lantzea, zerrendan zegon eta kuriosidadea sortu ziten, eta horrekin aitu naiz lanen. Eta egia esan oso interesgarria izan da, ze gauza pila bat ikasi ditut, ez nekizkinak, eta informatikaren hasieran eta ordenagailuak sortzeko prozesu guzti hortan, emakumek ze paper importante izan zuten ikasi dut, eta egia esan ez neukan idea ikan. Adibide bat jartzeagatik, ordenadorek eta sortu aurretikan, kalkulo guztik egin behar izaten zian, buruz edo eskuz egin behar zan dena, etzan ordenadoreik existitzen, hori modu automatiko baten egiteko. Eta hori egiten zuten ia denak gehiengoa emakumeak zian. Kalkulok ateratzeko lana emakumeen lana konsideratzen zen. Urte batzuk berandugo gizonezkok ere sartu zian mundu hortan eta hasi zian olako lanak egiten, eta sorpresa, gizonezkok egiten zuten lana askoz ere gehiago baloratzen zen, emakumeek egiten zutena baino. Orduan, esan bezala oso interesgarria izan da artikulu hori lantzean, nahi baldin badezue, hemen behien daukazue lotura baita, ikusi nahi baldin badezue, eta hobetzen jarraitu nahi baldin badezue, ze oraindikan artikulua asko betu daiteke, sartu eta irakurri. Eta ni oso pozik nire GoProarekin, egia esan oraindik ez den martxan jarri, mena agertzen da hau ez naiz ni, berak dakarren argazkia da, baina aber ere martxan jartzen deten, probatzen deten, eta aber zemuz funtzionatzen duen. Zakit igual hasi beharko dut deportes de riesgo, kirol arriskutsuak egiten, GoProari etekin ona ateratzeko. Aipatu nahi deten, bigarren gauza da, aurten txiotxera animatu naizela. Eta zede montre da txiotx galdetuko dezue. Bada Twitterreko jendearen kedada bat, sagardotegi baten bazkaltzeko. Ulertzen da hitz jokoa, ez? Txio, gehi, txotx, txiotx. Oso ona da, ez da nik asmatutakoa, baina oso ona da. Eta lehengo urten egin zuten lehenengo aldiz, sagardotegiko kedada hau, eta lehengo urten nintzen animatu, baina aurten ikusi nun berriz antolatzen aiziala, eta esan nun, aurten bai. Eta egia esan oso ondo pasadet, otsaila hasieran egin genuen, eta Hernanin nibili ginen parrandan, Hernanin bazkaldu genuen, sagardotegin, eta hoxe, oso ondo pasadet, eta niretzako oso esperientzia polita izan da, normalen bastante kostatzen zaitelako, jende ez ezagunak indian olako planetara animatzea. Eta hoxe, ondo atera izana, oso positiboa izan da, eta horrekin ere, oso pozina. Eta azken aipatu nahi deten gauza esango nuke dela denetan kuriosoena edo bitxiena behintzat. Abendu bukaeralden ikusi nun Twitterren anuntzio moduko bat edo txio bat, esaten zuna ikerketa batetarako jende euskalduna bilatzen aiziala. Bai, aiziala ikertzen hizkuntzaren arabera garunean gauza batzuk nola funtzionatzen zuten, eta jendea behar zutela, euskaldunak behar zituela proba batzuk egiteko. Eta harrapatu nindun bolada baten, justu txiotxeko plana ere orduan aterazan eta orduan apuntatu nintzen, eta hau ikusi nun da esan nun, honea ere apuntatuko naiz. Ale. Izena eman nun, eta urtarrilen idatzi ziaten berriz galdetzeko interesatuta segitzen nun, esanien baietz, eta holaxe jarri genuen zita bat, junitzan Miramonea, Miramonen daukate
ofizina, edo, bueno, sedea, ez dakit nola deitu, Miramonen daude. Eta han intzizkiaten proba batzuk, ikusteko zein zan nire hizkuntz perfila, bai, aber euskeraz nola moldatzen itzan, gazteleraz eta inglesez. Eta handik ateratako ondoriokin, jarri genuen beste zita bat, ja ikerketako proba bea egiteko. Eta, bueno, beste egun hortan junitzan, eta hor ja bai, jarri zizkiaten katxarro batzuk, buruko aktibitatean neurtzeko, piura honekin utzi ninduen, bai, ze gauzakin behar dian zientziaren izenean, eta hoxe, han pasan itun, 3 ordu izan zian, egia esan pixka bat luzetxo egin zitzaiten, baina, bueno, 3 ordu pasan itunan, Miramonen, eta ariketa batzuk jarri zizkiaten, eta ariketa batzuk egiten, neurtu zuten, nire ganun aktibitatea zein zan, edo, bueno, olako zerbait, nik gauza teknikoak ez dizkizuet esplikatuko. Ez dakizkit, evidentemente. Baina hoxe, esperientzia kuriosoa iruditu zitzaiten, eta ez dakit, puntu baten zerbait aportatu detela, ez, ikerketaren bateako gero ondorio batzuk atera, eta igual zerbaitetan aplikatu daitekena, nire ondarraletxoa jarri detortan, eta gaina, argazki ridikulu hau utzi dit esperientziak. Oaingoz, 2 egun hoitan bakarri jo naiz, baina nik uste errepikatuko detela, beste ikerketaren baten enkajatzen duen nire hizkuntz perfilak, eta enkajatzen bali badu, jungo naiz, seguru, ze gainea ordaintzen dizute, ez pila bat, baina juteko molestiagatik eta zerbait ordaintzen du, lehenengo egunen nitzanen ordu bete hola pasanun eta 8 euro eman zizkiaten, eta bigarren egunen 3 ordu izan ziala, 30. Eta gero, ematen dizute hola txartel moduko bat, restaurantetan eta egiten dute batzutan, eguneko menua jaten dezunen 6 bat jartzen dizue, eta 10. igual bat oparitzen dizue, edo, nik behintzat restaurante batzutan ikusi detoi. Olako txarteltxo bat ematen dizue, eta jutezean bakoitzen seiatu iten dizue. Eta 10. seioakin oparitzen dizue La Perlan sesio bat, edo daukazu 20 euroko bono bat elkarren gastatzeko. Ez da hola, bat ere gaizki haizu. Nik oaingoz 2 seio dauzkat, eta 10. iristeko horregatikan jun beharra daukat beste ikerketa batzutan parte hartzea. Baten bati ikerketan kontu hau interesatzen baldin bazaio, hemen behien utziko dizuet baita zein dan beraien webguneko lotura, BCBL da ikerketa taldea, eta hemen utziko dizuet lotura, kuskusiatu nahi balin badezue pixkat, eta parte hartu nahi balin badezue, nik uste beraiek ere asko eskertuko dutela, jende gehiago parte hartzea, ze ez da igual oso errexarez jende aurkitzea denbora libre auki dezakena, eta Miramonea gerturatu daitekena, olako probak itea. Orduan, hemen behien daukazue lotura, eta animatzen baldin bazeate. Eta listo, 3 gauza horiek komentatu nahi nitun, ze oso detaile berezik izan dian eretzako, eta nahiko ezberdinak dia beraien arten. Orduan, nire urte hasiera pixkat nolakoa izan dan kontatzeko balio diate. Eta hoxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio! Eta segundu batzutan utziko izuet berriz nire ikerketa argazki zoragarria. Disfrutatu dezakezue nire piurak ikusiz.